eskuz jantzia, bartarratzean edan omen du amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Gabon! Egile esan, eskerrak ematekoa da, Mari, zer poza, hainbeste ume ikusita gure ingurun. Etorri gian bezala, kutuan bezala. Dudik etorri gara gaina? Balda nulikan etorri gean. Oliokitik etorri gara. Claro. Eta izkutuan eta zuek eguritzu iten, zer poza, zer alaitasuna. Eskerrik asko, etortzeagatik, eskerrik asko. Olenzero joan